etxebizitza politika eta daukagun etxebizitza arazoa, dauzela ja 18.000 etxehuts Bilbo guztian, eta batez ere egoera horren larritasunak eraman gaitu eraikina okupatzera eta okupatu okupatzera. Egia da lan handia daukala horrelako antolakuntza bat, eraikin oso bat eta bar, baina Bilbo okupazio mugimendua gaur egun potente dago eta jendea auzoetatik etorri da, lan egin du, auzo lan guztietara etorri da eta espero dugu hemendik aurrera bai jende hori animatzea eta eraikina osori txukuntzera. Denuntzia bat jarrita dago eta printzipioz Hormibal promotora da, konstruktora bat da, eta hemen printzipioz daukate proiektu bat montatuta eraikinak luzuzko etxebizitzak montatzeko eta ondoan aparkaleku moduko bat, ez? Eta printzipioz denuntzia jarrita dago, baina etxean beharko dugu zelan dijoan asuntoa. Ja 20 pertsona daude identifikatuta, beraien borondatez gainera identifikatuta, eta espero dugu datozen kanpaina ezberdinetan jendea animatzeko eta autoinkulpazio ezberdinetan murgiltzeko. Desalojoak bai edo bai erantzun bat daukate bai Bilbo mailan eta bai Euskal Herri mailan bai, eta beraz desalojo honek bai edukiko ditu, ez? Eta edukiko ditu bere erantzuna bai auzo ezberdinetan eta bai eraikin honetan bertan, hemen bizitzeko proiektua ditugulako martxan eta lasai egoteko txokoa edo hemen bizi proiektua daude, lan egiten gaude eta ez du horrela utziko ametsa hau joaten, ez? Okupazioa tresna bat da, ez? Momentu larrienetan hartzen den tresna. Berez problematika asko zabalagoa da eta behar ditu irtenbide zabalagoak edo integralagoak. Dena den, gure Bilbo okupazioaren filosofia okupatze da eta zuzen ere ekintza zuzen hori erabiltzea bai kapital pribatuaren aurka eta bai dauzkaten instituzio guztien aurka eta bide horretatik jarraitzeko asmoa daukagu.
zuten.